Bueno, nik jolas bat aurkeztuko dut. Ez da material berririk sortu, bereziki jolas hontarako, gelantzegona erabiliko dugu. Alde batetik puntuak, batekoak urdinak, hamarrekoak gorriak, eta lortutako puntuak zenbakitan adierazteko Montessoriren txartelak erabiliko ditugu, kolore bera, hamarrekoentzako eta batekoentzako. Diana joku hau, 20 arteko zenbakiekin, erdiko puntuarire 20ko balio ematen diogu, eta jokalari bakoitzak erabiliko ditu, txanda bakoitzeko 2 dardo erabiliko ditu. Orduan, landuko dana izango da alde batetik batuketa, lortzen ditun 2 balio horiek batu, egingo da, puntuen bitartez. Eta bestetik, sistema hamartarra. Orduan, hemen kajazain bat egoten da, jokalari bakoitzari, hemen jartzen dizkio 2 zenbaki dagozkien puntuak, 10-etik gorako almada normalian lehenengo gorri bat jartzen du, eta gero urdinak hori kajazainaren arabera. Eta gero jokalariak danak hartu eta dana batuta bere maila eramaten ditu, bere postura, eta 10 urdin egiten ditunean kajazainari eskatzen dio aldatzeko 10 urdinen ordez gorri bat ematen dio. Hor, kajazainaren onduan laguntzaile bat egoten da, zenbakiak esaten ditu, atera ditun zenbakia, darduak ematen ditu, eta hemen ikusten dugu, partida baten bukaeran, 3 jokalarik lortutako puntuak. Alde batetik, jolas guztian zehar puntuak erabili dituzte, eta bukaeran, emaitzak puntua begiratuta esaten ditugu, baina zenbakita pasatzen ditugu Montessoriren txartelak erabiliz. 10-ko 3 bateko, 53, 10-ko bat 8 bateko, 8.